barrikagilea naiz, eta aliatuak sartu zirenean, ni lanean nintzen, etxeko sotoan. Hasieran, ez nintzen konturatu, baina kornetan zeko bat jo eta lasterra ditu ziren tiroak eta garrasiak, denak ikaratuta zeuden. Gure etxean, aliatuak sartu eta zegoen gutxi gura txikitu zuten, mai bat, aulkia, kutxa eta beste zerbait. Lapurrerian arratsaldea emanda, landa jaunarenean geratu ziren, lotara. Arratxean, afaria eskatu zutenez, kaletik ekarri genituen bi urdaiazpiko, bi ogi handi, bi gazta, holandar eta zahagi bat ardo. Horiek irentxita, gehiago eskatu zuten baina, besterik ez zegoela aitortuta, hile egin nahi gintuzten. Niri, fusila paparrean jarri zidaten, behin eta berriz, katua altxatuta. Buruan, sakaia larriak egin zizkidaten, baina salbatu nintzen. Landa berriz akabatu zuten, aurre egin zielako. Soldaduak haren gorpuaren aurrean eseri eta antxe geratu ziren, patxar mutilak ustuaz eta balkoitik norneiri tiro eginaz. Ondoren, soldaduek emakume guztiekin gozatzea erabaki zuten, hiltzeko mehatxua egin zieten Andreei, eragozpenik jartzekotan. Zitalkeria hori salan guztion aurrean sufritu behar izan genuen, ez hiltzearen. Urrena, emakumeekin lo egin nahi zutela esan eta hori ere lortu zuten. Soldadu portugesak kandela bat piztuta entregatu eta antxe egonarazi ninduen, berak etxeko emakumeak eta babesbila etorritakoak gozatzen zituen bitartean. Gau hartan, adin guztietako emakume gajoen aiene eta intziriek ukitu ninduten. Etxe batetik bestera lagunari deika. Maria, zatozona, alajainkoa, inasi, babez nazazu, bortxatu egin haute, eta olako kontuak. Egun argiz eginiko txikizioak nahikoa izanez, eta umeak bortxatzen ari ziren, eta horren aurka azaltzen ziren gurasoak hiltzen. Bortxatu gabeko emakumerik etzenia. Komunzuloetan gorderik edo teiatuetara igota geratu ez zirenak biolatuak izan ziren. Goizaldean, apopilo zitalaiek esan zidaten goizeko seietan gazteluari erasotzeko agindua zutela. Gurean, senide guztiak hiltzeko planak egiten ari zirela entzunien. Kastainoz generalak dendenei lepoa egiteko ordena emana zuela eta gaztelura igo aurretik agindura bete beharko zutela. Urrengo goizean, ikara eginik, iritik alde egin genuen, gauean bizizaniko, asesinatze, sakitze, bortxatze, lapurtze, laidotze eta gainerako martirio haiek atzean utzi nahirik. Iritik ateratzean, nirekin zetozen emakume batzuei lepoko zapiak eta buruko mantelinak ostu zizkieten. Lapurreta horien berri gaztigatu nion teniente bati, baina matraiekoa eman zidan. Donostiarrei lapurreta egitea ondo zegoela, hiltzea baitzik merezi ez zutela esanez. Orduan, donostiar asko hil ziren, baina geroztik ere, herritar asko ari dira egunero hiltzen, hartutako jipoi, sakaia eta tratu txarren ondorioz, baita bizipen latzari aurre egin ezinik ere. Aliatuek eskuetan kandela moduko makila zuriak piztuta zeramatzaten. Tresna horiek botapean, zanpatuta edo uretan sartuta ere ez ziren itzaltzen. Soldaduek berriz ezaxolaz eta areago poskidaz begiratzen zuten sutaren hondamenetara. 31ko gauean eta hurrengo egunetan sua itzaltzen alegindu ziren, baina alferrik. Ingeles eta portugesek horrelakoetan harrapatzen zuten herritarra egurtu egiten zuten, eta gainera, arrisku handia zegoen, edonora tiro egiten zutelako, arrazoi handiri gabe ere. Hiriko arpilatze eta suteak 7 egun eta 7 gauez luzatu ziren, etengabe. Mozkortu xamar zegoen soldadu ingeles batek, behatzarekin seinalatuaz alaxe esan zidan. Ikusi, etxeak erre, bihar denako la. Donostiara, lapurtze lanetara sartu ziren aldameneko kanpamendu denetako soldaduak. Ofizialen laguntzaile eta morroiak, baita brigadetako langileak, mandazainak ere. Pasaian, ainguratuta zegoen garraio itsasontziko marinelek ere hartu zuten parte, inorketzuen kontrako agindurik eman egun horietan.
Gaztelua errenditu eta magistratua ezarritakoan ere, inortxok ezin zuen arakatu bere etxe eraitsitakoaren hondakinen artean. Berehala, tropa aliatuak urreratu eta armak eskuan denetik lapurtzen zutelako. Burdinak, aingurak, balkoiak, egurrak, txalupetan etorri ziren batzuk, ostutako etxaurreak eramateko xedez. Aliatu ingelesak batik bat zer nahi eramaten zuten, dena beraiena zela argudiatuz. Plaza errenditu eta handik 15 egunera, Neronek ikusi nuenez, irailaren 10ean badian ainguratu zen gerrako bergantin ingeles bateko tripulazioak biltegietako burdina ostu zuen, etxe hondakinen artetik aterata. Burdinazko balkoiak, aingurak eta kableak harrapatu eta eraman zituen. Kaian zeuden txalupa guztiak atzeman zituen, partikularrenak ziren arren. Areago, aduanako batela lapurtu zuten. Ondoan, ontzi guztiei zenbakiak jarri eta konpondutakoan berriro kargatzen alegindu zen. Tripulazio hori bera, komandantea buru zuela, San Vicente Elizako egurrezko zutargiak berak ere lapurtzen ikusi genuen herritar askok. Frantsesek ez zuten bota granada edo bombarik, ez da sua eragin zezakeen beste jaurtigairik ere. Horrelakorik ez genuen sumatu teiatu ibili ginenok. Teiatuetan eta komunetako zuloetan babestu ginen herritar asko, emakumeak batez ere. Aliatuen zitalkeria bihozgabeari ies eginez, neska gazteak, emakume zarrak eta gainerako andredanak harrapatzen zituztelako militarrek, bortxatzeko eta gozatzeko. Aliatuek beren soldadurik ez dute zigortu, alderantziz. Lapurrerian zebiltzanak babestu egin dituzte ofizialek, beraiekin batera zioazelako etxetara gau ilunean. Ostutakoa partitzera. Inungo neurririk ez zuten hartu, ez bidegabekeria galarazteko, ez eta sua itzaltzeko ere.